Oan, Rosa Marik eta Luisa Marik eta Rosiz bertso batzuek kantatu gotxuen. Mesedez izilikan. Sí. Jakintza taldea, herritar askorentzat ezagun gabea, urte asko lanean diardu ordea, zalapartari gabe da jende xumea, betetzen ari dena zegon utzunea. Danborra da prestatzen Santelmotarako, neska mutikoekin jardunaldirako, partaidetik gora bateko besteko, 6 urtetik hasita 14 arteko, ziur zereginik ez dela faltako. Txikienen negarrak gaiztoen anparrak, anazten direnean azerkaskabarrak, pazientzizko dozi kargatu xamarrak, hartua zaila behar baretzen indarrak, edonok ez baidaki zaitzen beste naurra. Zuzendaria eta bandaren martxakin, danbor eta makillak talka elkarrekin, zirrara bateko idu orduan eragin, abandera dardagintz pausatu azarin, erreginak arrozan eroso joan dadin. Hainbat kompositore onadierazle, hausartu dira lantze zuen zenbait ale, gure polka dezute jotzen kalez kale, ikusleak bihurtuz danborra da zale, gora Zumaia esan daigun bildur gabe. Izirteko lanonak zer balio duen, kontuan erortzea bidazko behiduen, kultur talde jakintza jabetu bederen, guretzat ore bat degula izanen, eskerrak ematea berandu baino Eta Maria Jesus ez da etorri honea, baina are partetik anera eskerrik asko. Ondo pasatu da.